Hogeita hamaikagarren orrialdeko hirugarren ariketan eskatzen digute laburtzeko, simplifikatzeko adierazpen horiek. Bueno, hemen aprobetxatuko dugu azaltzeko zelan bidertzen diren erroak, gehi zelan simplifikatzen diren ere erroak. Vale? Edo gogoratuko dugu. Lehenengo, gogoratu erro bi bidertora izateko errotzailea izan behar dela bardina. Eta errotzailea bardina espada, lortu behar dugu bardina izaten. Zelan? Bidertzen diren errotzaileen MKT. Adibidez. Lehenengo ariketan, 3 erro bi eta 5 erro bi, 3 eta 5 arteko MKT, da, kasutan 15. Bai? Beraz, erro biak ipiniko ditugu 15 erro. Kau, 3 errotik 15 errora, errotzailea 3 bider 5 egin du 15 ipintzeko. Beraz, barruko guztia, ber 5. Bigarrena, 5 errotik 15 errora, hau da, errotzaile 5etik 15era pasatzeko bider 3 egin dugu, beraz, barrukoa, ber 3. Eta orain, errotzaile bardina izan da, aldugu, dana erro berean sartu. Eta da, biber 5, bider 2 ber 3. Zengo dugu? Biderkaketa hori egin, ez? Batuz berretzaileak, orduan, 15 erro, 2 ber 8. Hemen, egin beharko genuke, egin behar dugu, aldanean simplifikatu erro hori. Kasu honetan, simplifikatu aldugu? Begiratuko dugu, errotzailea eta barruko berretzaileen artean, zatitu aldiren biak zenbaki bardinarekin. Kasu honetan ez, 15, 3 eta 5 alda zatitu bakarrik, eta 8 biaz bakarrik, 2 eta 4. Orduan, hemen amaitzen dariketa. Beren kasuan, zein da errotzaileen MKTA? 6. 3 eta 6 artean, 6. Orduan, zengo dugu? 6 erro idatzi eta 6 erro idatzi. Bigarrena ez dugu modifikatzen, bardina mantentzen dugu. Baina lehenengoa, izango da, 3tik 6ra bider 2 egin dugunez, barruko 6 ber 2. Orain, errotzaile bakarrean, erro bakarrean sartzen dugu 6 ber 2 bider 3. Hau, batzuk hasiko zari 6 ber 2 36, bider 3 moten duna, baina praktikatzeko egingo da izango da barruan agertzen diren zenbaki guztiak deskonposatu, alik eta gehien. Vale? Orduan, 6 erro, 6 ber 2 da 3 bider 2 ber 2, eta pizkal luzea izan, eta zuek batzuk laburrago izango duzu egin, izango da 6 erro, 3 ber 2 bider 2 ber 2 bider 3, hau da 6 erro, 3 ber 3 2 ber 2. Eta amaitzeko, hemen itxiko banuke, hau ezin dugu simplifikatu, 6 eta 3 biak aldea inzati 3, baina 2 ezin da inzati 3. Horren amaitzen da. Eta amaitzeko azkena da, zelan simplifikatzen den erro bat. Erro baten barruan, dagoen gauza guztiak bidertzen badago batuketrek eskenetarik, begiratu behar duguna da, errotzailea gehi barruko berretzaile guztiak zenbaki bardinaz aldiren zatitu. Gerotan, 3ak aldiren zati 2. Horren geratuko zen, 5 erro, A ber 2, B ber 3.